Gazte Art proiektua da Erasmus Plus programan barruan, Gipuzkoako Aizondo Baiara eta Azpeitiko udalakin elkarlanean, Napolikin elkartrukian indegun astebeteko elkarbizitza edo, ez? Hola. Bueno, proiektu honetan interesgarria izan da, naizta Napoliko pertsona batzuk etorri jala, proiektun parte hartzea, eta naizta gu hemengok izan elkarbizitza bat indeula astebete. Orduan, tailerra eta eskursio desberdinak inditeu, baina baita elkarbizitza eta kultura elkarbanatu erakutsi baita. Eta hori izan da hemen, pixkat islatu izan nahi izan deuna. Inditeun tailerrak, inditeun proiektu txikik, eta geho pixkat ikasi deuna elkarbizitza honen ingurun. Esan behar deuna baita, proiektu honetan ez gehala emaitza bilajun, baizik eta mamia atea deu, esperientzian bertan atea deu. Orduan, hemen pixkat inditeun proiektu, baina esperientzia izan da gehien bat emate deuna, prozesu guztia. Hoi da. Ikasin deu, teknika berria. Bueno, zarrak, ez? Zarrak, baina gutzeko berria. Hoi da, bai. Eta, bakoitzak gure bizitza, bakoitzak gure bizitzatik gatoz, ez gea profesionalak eta orduan pixka denetarik ikasi deu eta oso interesanta izan da. Erakusketa guaintzi zurkien hasi deu, baina Azpeitia dijoa gero. Eta pentsatzen eta Azpeitin ja pixkat gehiago egongo dela. Hemen argazki bidez erakusten nahi gana, igual Azpeitin objektuak izango dira. Adibidez, kristalak eta argazkikin genitunean kristal batzutan izan zen da materialak beak bere denbora dauzka. Orduan, karo, astebeten ez du denbora eman, sekatzeko, barnizak eta prozesu guztiak ikusteko. 20 piko pertsona izan gala uste denean, ezta? 12, hoi da. Oso positiboa. Gio gainez, bigarren zati aukiko, ze geho abendunku guaz, hemengo pertsona guaz Napolia. Eta oso positiboa, bai kultura elkarbanatzoragatik eta baita hemengo jendea ere, guk nire kasun izizukiekoa naiz eta Azpeitien nuen ezagutzen, Azpeitiko jendea, eta hemen bertan ere ezagutzeko aukera izan dugu. Ekipo politxein dugu. Bai. Nik uste, hemengo Gipuzkoarrok, Oso guztua, bai.